Mendizerratik Botswanako, Oianetatek Brasilgo hondartzetatek, Ushuaiatek Arabako, Sorginetxetik Korreagako, Pasabidetik Urederra, Itorborotek Talaimende, Makaletek Ande, Kastearen dema. Mugitu garoren giltza, udanoniztegietako berbak, salgai jarri nahi dituztenen telefonoetan, da bertan egon bagara, leku horietan. Nola ez gara ba egongo, orain etxean. Ene denboraren giltza, dimentsio berri horren, jaun eta jabe direnek komendute, ta esandako leku horiek guztiak, salgai jarri nahi dituzten telefonoetan, da bertan egon bagara, leku horietan. Nola ez gara ba egongo, ikastearen demaz, bidaiatzearenaz, arrota eskertua. Eldurrak joan direnean, nire mendien artean, eguzkia teloian, atzekalde